Iparraldeko dantzari egunaren lehen edizioa antolatu dute Hendaian Akelarre elkartearen 50. urtemugaren ospakizunen harira. Iparraldeko 300 dantzarik hartu dute parte bertan, baita Donostiako Goizaldi taldeko kideek ere. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Asteburuak utzitakoak aletuko ditugu beraz gaurko saioan, dantzari eguna, Ezpeletan antolatu duten Eusko eguna ere bai, baina aktualitatea gaur Baionan dugu, intersindikalak maiatzaren leheneko manifestazioa aurkeztu baitu. Has gaitezen! ZFDT, ZGT, FSU, LAB eta Solidaire sindikatuek elkarrekin eta modu masiboan maiatzaren batean Baionako karriketan manifestatzeko deia egin dute langileen fatalitateen aurka eta aberastasunaren banaketa justu baten alde. Eta erraiten duguna da gaur sistema kapitalista dela suntsitzen duena gu langileok bai eta planeta, baina honen aintzinean badela aukera hori aurre egiteko antolaketa kolektiboari esker eta ondasunen banaketari esker. Horretarako hainbat neurri hartzea funtsezkoa dela uste dute. Hala nola, superaberatsak askoz gehiago taksatu, baita ere superetekinak, gero ere behar da berriz diarri bizitza erdigunean. Gaur egun erdigunean dagoena kapitala da, eta hori ez dugu onartzen. Izan ere, honek prekaritatea eta pobrezia handitzen dituela salatzen dute. Eta langileen nazioarteko egunean, goizeko 11etan Santa Ursula plazan, elkarrekin aldarrikatzeko deia egiten diote langile klaseari. Plus que jamais, mobilisons-nous. Euskal Monetak bere eguna ospatu du beste behin ere Ezpeletan. Eguraldia lagun 11 urte bete dituen elkartea bere izpideekin bat egiten duen elkarten topagunea izan da. Hori baita Euskal Monetaren helburuetariko bat, bateragunea izatea. Badu ere lurraldeari loturiko funtzio bat eta lurraldeko eragile guziak batzen alditu, orduan egia da tresnak hori dakarrela eta ere gaur egungo egunean eta bereziki gitaraua pentsatu dugula ere modu zabaleko eskaintza bat egitea animazio aldetik, gitarau aldetik, publiko guzientzat, elkarteak ere gomitatuz beste alternatiba batzuen ezagutarazteko eta hori uste dut hastapenetik euskoaren ADN-an dela funtsezko zerbait eta hori garatu nahi dugula bai. Gaur egun 1.400 profesional eta 4.000 partikularrek zirkulazioan dauden 4 milioi euskoak erabiltzen dituzte. Horrek esan nahi du partikularren kasuan iparraldeko populakuntzaren 1% tokiko moneta erabiltzen duela. Erabiltzaileek monetaren garrantzia azpimarratu dute. Biziki importantea da. Ahal balin badugu betita gehi hori elabili, ez dakit zertan den orain, mena nik badaki merkatuetan eta zera betia txikitzen dela kopuru berdina, pepres jenden kopuru berdina erabiltzen duena euskoa bai. Hori da baita ere sentsu bat jenden elkartatzeko. Eta badugu horren beharra, ez bakotxak bere oinak behatuz. Eta ustez hori huartuan erranez, badi eskaldunak, badi ez eskaldunak, badi eskaldun berriak, badi eskaldun zaharrak, badi denetak, adin guzietakoak. Eta hori de goxo da, eta agian gauzak zabalduko die sentsu hortan, eta hortan uste gut badala sentsua zabaldez dezaten gauzak, eta Euskal Moneta simbolo bat da. Euskal Monetaren helburua erabiltzaile gehiago lortzea da. Geroari buruzko erronkak beti dira bai enpresa, bai erabiltzaile gehiago sarraraztea proiektuan, eta ere gaur ditugun muga batzu bereziki administratiboki adibidez gainditzea eta hori buruz lanean ari gira besteak beste Frantziako moneten elkarteekin. Etorkizunari begira ipar eta hegoaldeko muga hautsi eta Bizkaia, Gipuzkoa edo Arabarantz salto egin nahiko luke proiektuak. Horretarako lehen urratsak egiten hasiak dira. Lehen fase batean ikerketa lan bat egin zen, aztertzeko ze baldintzetan posible litaiken
euskoa hegoaldera zabaltzea eta euskoari loturiko enpresen arteko trukaketa sistema bat sortzea eskoalegi mailan. Eta orain animazio lan bat hasten dugu, Baztango eskualdean eta Donostia aldean. Alde batetik Olatukop kooperatifarekin eta Baztango garapen agentziarekin eta Baztango udalarekin. Eta 3 lugaldeetan, beraz iparraldean Baztanen eta Donostia aldean, horako animazio lan bat eramanen da 10 bat hilabetez, orai hasita, ikusteko ze interesa den euskoaren edatzeko eskualde horietan, beraz lugaldeetako eragileekin eta ere ego eskoalegiko eragile antolatuekin eginen dugu lan hori. Datozen hilabeteetan aipaturiko erronka guztien alde lan egiten segituko du Euskal Monetak. Baionako herrikotxeak 2024-2030 urteetarako ekologia eta elkartasun trantsiziorako proiektua aurkeztu du. Udal mailako 30 eskumeneko plangintzan oinarrituta. Helburu nagusiak hauek dira. Energia kontsumoa eta berotegi efektuko gasak 16% murriztea 2030erako eta 49% 2050erako. Energia berriztagarrien proportzio 30% emendatzea 2030 urterako eta 100%koa izatea 2050erako besteak beste. Horretarako argiteri publiko osoa LED bonbilekin berregiten hasi dira. Urtero 1000 etxe bizitza eraberritzea eta obra garbien karta ere prestatu dituzte. Bizikleta bide eta aterpe berriak, ibilgailu elektrikoen kargagune berriak, freskotasun guneak garatu, kutsadura kontrolak azkartzeko brigada berde bat sortzea ere aurre ikusten da plan honetan. Hendaia iparraldeko dantzarien topaleku bilakatu da asteburu honetan ospatu baita iparraldeko dantzari egunaren lehen edizioa. Ipar Euskal Herriko 16 dantza taldeko 300 kide elkartu dira Lapurdiko hirian. Iparraldeko dantzari egun hau Hendaian da aurten, Akelarrek bere 50. urte muga ospatzen ari delako urte osoan, eta federazioak bilatzen zuen leku bat egiteko, eta orduan gure burua aurkeztu genuen. Jakinda, gu bakarrik ezin genuela olakorik egin, baina federazioekin batean posible zela. Gazte eta helduagoek argi dute zergatik bat egiten duten dantzarekin. Pentsatzen dut dantzatzea bizki garrantzitsua dela egia errepresentatzeko. Eta ere bai maitatzen dut dantzatzea beti egiten dut eta egia errepresentatzeko ere bai. Helburua beti izan da, dantzak eta dantza taldean nire ustez gazte eta ametsa dena eman dit. Eta garbi nuen, hori ahal nuen guztia, bestei emango nela aurrei eta horri biltzen gira aurrei erakasten. Hendaiako 3 gune ezberdinetan dantzatu ondotik, Lapurdi, Xiberoa eta Baxe Nafarroako dantzariak Donostiatik gonbidatutako goizaldi taldeko kideekin batera, ezker paretan ikusgarriak eskaini dituzte. Batzuentzat lehen dantzari eguna bazen ere beste batzuei oroitzapenak gogora ekarri dizkiegunak. Niretzat oso berezia da, niri oroitzen zait nire leheneko dantzari egunak, handiak, eta berentzat oso garrantzitsua da, zeren beren elkialdea ofizial lehena da. Iparraldeko dantzarien biltzarrak antolaturiko ekitaldiarekin argi dago dantza bizirik dagoela Euskal Herrian. Kontuan izan behar da, hemen daudela 250-300 dantzari, adin hortakoak aurrak 1000-1500 elkartzen dira dantzari txiki egunean. Eta gero pixkat uzten dute. Eta hori da pixkat egun honen helburua ere, eta taldeak, gazteak, 14, 15, 16, 20 urtekoak, elkartzea, elkarrekin dantza egitea, konturatzera ez direla bakarrik, beste herrietan ere badaudela gazteak, eta bere garrantzia duela horrek, eta animatzeko, eta ez usteko, eta goza politak egiten aldirela. Ikusten dut baietz, beste euskaltetan bai, baina Siberuan baita ere, uste dut bai, gazteek gustu hartzen dutela dantza ikasten, eta zaila da, baina bai. Ikusentzuleok iparraldeko dantzari egunean eskinitako godalet dantzarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!